Zergatik ez dugu euskaraz egiten? Zer gertatuko litzateke hizkuntzarik izango ez bagenu? Euskararen erabileraren inguruko hausnarketa egin du Galder Perezek youtuberrak antzezlan berrian. Horretarako, internet, YouTube, rapa, gaztetxoek gogoko dituzten osagaiez baliatu da. Eida Betaldeko Jon Zubiaga eta Olatz Pagaldai aktoreak Bitz eta Gor pertsonaien azalean jarri dira. Die Bitz eta Gor, die bi lagun, ez die ezagutzen, die bi gazte, eta batean planteatzen da jolas bat bezala, dau beste izaki bat, ja pantailan agertzen dana eta proposatzen du jolas bat. Eta orduan bi gazte hauek dira dauzenak prest jolas horretara jolasteko. Bitz eta Gor agertzen die esleku baten, edo leku nahiko zibernetiko baten, ez daukena holan, ez da leku konkretu bat bezala, eta hor dago makinatxoa pantaila bat, eta pantaila eta makinatxo horrekin jolastera ausartzen die, eta jolas horretan sartzen die, eta bakoitzak egiten dau bere aukera, eta aukera horrek eskenien eruten dau, antzeslana, punto batera, eurek igual ez zauiena, espero. Nork nahi dutxik berria! Nik nahi dut! Eta nik! Look at them! Biak! Let's go! Jarri martxan hor dituzue beharrezko tramankuluak eta txipak nahi eran! Sare sozialak eta teknologia berriak antzeslanean oso presente dauden arren, gai nagusia euskararen erabilera da. Txip aldaketarekin jolasean dabiltza protagonistak, robotak balira bezala, eta hori hizkuntzarekin batera hartuta paralelismoa egin du Perezek. Sartzen die teknologia berrien eta gaia zeharka agertzen da, azkenien gai nagusia da hizkuntzaren erabilera, euskararen erabilera konkretuki, eta erabiltzen da azkenien gaztiek gaur egungo erronka da euskara globalizazio basati honen aurrien dauken papera eta zorionez edo zoritxarrez sare sozialak eta teknologia berriak gero ez da pixu gehiago dauki. Helburua da apurtxo bat aurreritzi eta mito asko gure ditugu apurtu, azkenien euskaran inguruen ez dakik beste gauza batzutako txipa aldatzen dugu oso errez, ontsia tabernetan ez da erretzen, eta lehen oso normala, euskarakin ez dakik ze trauma daukegun erabiltziko, hain erreza dan gauza badala erabiltzia, igual ez dakitzuen beste, baina da ein eta listo. Youtuberraken umorea aurkitu daitekeen arren, futbolariak eta printzesak Eida beren aurreko lana baino gordinagoa dela kontatu dute aktoreek, badituela momentu gogorrak ere. Helburua hasieran esan ditxia antzerkutat, printzesak eta futbolaria pixkat adin inguruko ikusleguantzako, baina gordinagoa da, ez da inxamurra, printzesak eta futbolaria xamurtxoa da, eta ikusle gazti hauentzako hobeto sartzen da, baina enkontratu gara, inoztien esan dugu ez hau nagusia hauentzako da. Gaztiengan euskararen erabilera txipaldaketa sortzen ze momentutan ematen da. Pizkatia adin batetik apurtxoak gora doi esenean, beraien egitura, beraien bizitza, beraien erabakiak hartzen da bitzenean. Tonua azkenien sketch bidez tablaratzen duenez, badauko erritmo aldetik, igual komedia baten erritmoa badauka, baina egia da badazela momentu ez diela bere gazi gozua, baina humoria badau tonu dinamiko eta humoretsu baten tonuen sartuta, baina igual futbolariak eta printzesak aurreko antzeslana izauen apur bat gehiago oso markatuta tonu hori, baina oinguen jolasten dago apurtxo bat konfusiora edo batzutan sartzen gare gai nahiko sakonetan eta modu nahiko gordinien. Pagaldai, Zubiaga eta Perezek osatutako hirukoteak bigarrenez egin du lan sorkuntza talde gisa, eta pozik daude emaitzarekin. Lortu dugu talde bezala, sormen talde bezala lan itxea, beraia oso argi zauken nondik nora joan, baina gero bakoitzaren ekarpenak onartuak izen die, eta lan eskema bezala, azkenien futbolariak eta printzesa antzeraku da, gaia eta tonua beste bat izan arren. Duela hilabete inguru estreinatu zuten youtuberrak antzeslana, eta datozen hileetan Euskal Herriko agertoki ezberdinetan izango dira. Hurrengo emanaldiak Abadiñon, Basurtun eta Oñatin izango dituzte.